Apala, hortaudete, jope, horre eginen. Baserriko dolaresarra txukuntzen, bai. 400 urte, dazkaia eta badakizue, gure ondareak dira, eta txukun jarri behar dira. Urrenguai, ondo erakusteko. Eta beste gabe, gaur horretaz ibiliko gea, eta beste ekimen batzuetaz ere bai. Adi lagunak, bani joa, berriro. Oinarte. Gaixo lagunak, eguerdion, eta Isabel Elizalde, ongi torri, zer moduz? Aitz ongi, eta zue? Ongi, gu ezin hobe, hementxe errebolioa maiganean dakaula eta zue torri zehala. Ederki. Ederki gaude. Bueno, Peio Martikorena fundazioko zuzendari zea. Bai. Zer da zehazki fundazio hori? Ba, fundazio hori da, horrein dela geistanteko inentio 3 urte, Martikorena Danboriena familiak bultzatutako fundazio bat. Martikorena Danboriena familiak, dire alde batetikan Peio Martikorenaren senideak eta bere alargunak osatzen duten fundazio bat, beraiek osatzen dute patronatoa. Eta beraiek nahi zuten nolabait mantendu Peio Martikorenaren memoria. Peio Martikorena pertsona ezaguna da gure zonaldean eta gainera, bueno, hainbertze gauza egin zituen, ez? Gure eskualdean eta Euskal Herrian ere erraten aldugu, ez? Eta orduan beraiek ikusten zuten, bere atxek zun lan egiteko manerak eta izateko manera eta eskualdekin zun harremana eta beti zerbait ere egin nahian eta jendiari lagundu nahian, pues hori mantendu behartzela, ez? Orduan erraten zuten, bueno, beraiek badituzte enpresak eta erraten zuten, bueno, pues guazen hau planteatzera, garatzea eta benetan zerbait tresna bat ekartzea zonaldera eta batez ere mugara, zen azkenean mugako jendia da eta mugatarrak dira eta gara. Nik zure hizkuntzagatik bakin nungoa zea, baina jakiteko jende nungoa zean zehazkin zezonaldekoa. Ba, ni naiz Malerrekakoa, ni Donestebekoa naiz eta Zubietan bizi naiz. Eta guantxe esku artean dakazue, proiektu oso polit bat, dolareak deitzen dana. Bai. Zer da zehazki, bueno, hitzak beak esateu, ez da? Hoi da, hitzak erraten du. Dolareak berreskuratu behar ditugu. Eta, bueno, proiektua arrunt interesgarria da, zeren da mugaz gaineko proiektu bat, ez da sobera proiektu handia, da Euroeskualdeak finantzatuko proiektu bat, eta Astigarragako udalekin nahi gara, baita Donibane ikastetxekin, Iruñeko bideziketako ikastetxe bat da, gero hemendikan EASO ikastetxeak parte hartzen du, eta konpainon iparraldetikan. Orduan, bazkideak hoiek dira. Orduan, zer da gertatu dena? Pues gertatu da, Astigarragako udalak bere momentuan berreskuratu egin zitula dolare batzuk. 17-18 mendekoak, eta hortxu almazen batean. Guk lehenegotikan bazkideak lanbide heziketako ikastetxekin baginun bertze proiektu handigo bat, baserri berri izena duna, dantxarinean garatu duguna, batez ere zurakin baserri bat berritu dugu, eta ikasurte guzian, jendia gazte batzuk, iparraldekoak, Gipuzkoakoak eta Nafarroakoak egon diraan ikasten. Eta orduan baginun harremana, eta erraten dugu, bueno, bertze aukerak ere izaten aldere, zergatik ez segitu. Eta baserriak gure zonaldean gehienetan dolariak ere bazituzte. Bihotza dolari izatezan, ez da? Claro, hoi da. Eta gainera, unatere ere karri bihartziren, sagarrak eta batez ere sagarduak gero itxasaldera eramateko, ez? Eta itxasontzitan eramateko. Eta orduan ikusten ginen aukera polita. Orduan Astigarragako udalakin eta sagardun elkartekin ere baginun harremana, eta hasi ginen solasten eta erraten ginen, bueno, pues igual elkarrekin zerbait ere egiten aldugu. Aurkeztu ginen Euroeskualdeko deialdira, eta eman digute. Eta orduan arron konten gaude, ikasleak ja egin dute topaketa bat Astigarragan, joan dire almazen hortara, ikusituzte pieza guziak, oain hasiko gara eskaneatzen, eta poliki-poliki zarberritzen. Oaintxe sakonduko deudana, uste tititiko desenteak haula, arlo desente, eta aldi berian ingo deuna da, errebolua, menierrerara, porrutxo batzuk goxatuta zaldan dakio gurinetan pasata, eta purruskari bat eba ingo deu porrukin. Ados? Espezial. Adi lagunak, egundoko saio datorre.
Lagunak eta Isabel, garatuko izuet pausuz pausu, nundik nioa biliko ben, erreibolio hau iteko garaian. Esan dizuten bezala, ingo deu menierrarara, ingo deuna da, lehen da ziziko eta behin, pena emateu pixkat, zeatik hau oso zoikan gatzagakin jarriko genuen txingarretan, baino lomito kateako izkitou, ingo deuna da ontzen utzi pixkat limoian birrindurakin eta zukuakin, eta behin ondanian ja 15 minutu, ingo deuna da bestalde, gurinetan, gurinaren dabiz ingo deu pixkat gorritu. Eta ateko jau noizet puntu hori esatetea hor pixkat prejitu, eta horratetzi zaizkio urran eta ikutuak. Bertara botako deu baitale birrindura pixkat limoiana eta zukua. Eta hori murruzteanian ingo deuna da, arrai salda pixkatekin ligatu. Eta gero, arraia bertan botako deu, eta bukatuko deu iten, hortxe bertan. Bestalde ingo deuna da, hemen salda dakau, porruan berdiak enduko deu, aurrengo saldantzako lagako deu, eta ingo deuna da egosi. Behin egosita da honian, gero ingo deuna da gurinetan prejitu, eta platerian lagungarri jarriko jau. Eta, esan duen bezala, kurruskari bat ingo deu porruakin ebai, porrua ingoitu iriki, fin-finan moztu makiltxotan, irineti pasa, oliotan prejitu, eta platerian gainen jarri kurruskari bezala. Ados? Ja, gogokin dastatzeko, bai. Bueno, ni arraia garriten jungo naiz, eta ingotena da limoia jarri birrindurakin eta zukuakin. Baina horik zuk lagunduko jasu iten, bale? Birrindura ateatzeko, hemen txedakau, eta ingozuna da gero zukua honekin atea, bale? Lehendabizi birrindura ateatzen dio, emango izut ontzi bat, eta gero nik arraia bertan sartukoet, bale? Venga, hoi zure kontu, eta gero hau ez dugu garbitza botako, berriro erabili berdeu urrengoa ateatzeko baitare, bale? Bale. Venga, nik esan bezala, arraia hartukoet, eta hasiko gea dolarian proiektuakin. Dolareak, deitzen dana zehazki. Nun dago dolare hau? Dolare hau aurkitzuten Astigarrako baserri batean. Eta hortikan atera zuten, zen dena egurrezko dolare bat, 17. mendekoa, eta hori uain eraman dute Astigarrako almazen batzutara. Eta hor dago, despiezatua eta sailkatua, pieza guztiak sailkatuak daude eta hor daude. Bale, osea, guen dago, poligono baten izango bazan bezala. Hoixe. Bale, eta bertan nahi diat, dena sailkatzen, txukuntzen, eta berriro jarriko da martxan hori baserri bertan, edo zein da ideia? Bueno, hori da, uainikan ikusi behar duguna, lehendabiziko egin behar dena da, ongi eskaneatu pieza guztiak, orduan ongi datatzeko eta ikusteko piezak... Zemuz daude? Nahiko ongi daude. Eta orduan hor unibertsitateko aditu batzukin eskaneatuko da, eta bueno, ja hasi ziren sailkatzen eta garbitzen, egon dira ja ikasle batzuk han 3 ikastetxekoak piezak ikusten eta salkatzen irakaslekin, eta urrengo topaketa izanen da urtarrilaren 3. edo 4. astean. Eta orduan, bueno, pues hortikan gero joanen gara pixkot ikasten nola montatu. Eta horren inguruan bideotxo bat ere egin nahi dugu, hori jendiak ere ikuste zan, zeren dolareak ere... Pieza asko dazka, o ez dazka ketjeki? Bai. Badazka azkenien, ez da? Hor badakin makil erraldoi bat izatezala, hor izatezala, ez dakit, bueno, zuaitz erraldoi bat, ez dakit... Bai, egia zena. Egia zena, ez da? Torno bezala erabiltzen zena. Hoi da. Unen berezitasuna da, mandokin edo beiekin ibiltzen zela, mugierazten zela, mandokin, errotak bezala, ez? Molinos de sangre erraten zen gaztelaniaz, ez? Bai. Basaudela bere garaian olako errotak ere, bai, ez da kariketa azindakin mugitzen zirena. Eta orduan hori da hoietako bat, eta orduan ja hartzen zuen etxaren estruktura guzia. Gero nun egonen den, pues egoten alda edo Astigarragan bertan, edo bertze leku batera eraman, edo ikusiko dugu nun den bere leku egokiena... Osa, guandik ez dago garbi nun eta nun montatuko dan guztiz ondo da honian. Bai. Baina, ez dakizu eramango da lehenoko baserri hortara, edo... Ikusi behar da, azkenean Astigarrako udalak zer egin nahi duen, udalak ere baditu bere helburuak sagarraren inguruan eta sagardoaren inguruan, eta bueno, horrelako dolare bat erakustia eta jende guziari aukere ematea ikusteko, pues hori ere kontutan hartu behar da. Eta irutzen zaigu hori ere
pues, polita izan entzela, ez? Bilek Dudik ikin gabe. jut, Joseba. Bitu, guain nahi gehala, bai, bat indezu atea birrindura, eta bestia erabiliko dugu gurina esan deuna, prejitu ingo dula gurina pixkat, eta nahozu, bestien birrindura, bota honea. Vale. Eta gero ere bai zukua bat honea eta bestia honea. Ederki, Botako dugu. elegante. Bueno, lehendabiz izan dugu gurina prejitu behar dula, Igual behitu, bota dena honea, eta Eta gero gero erdiak era- endungo dugu. Vale. Bai, venga. Eta hemen jarriko dena da, gurina engorritzen pixkat. Eta, hau, noiz hasi zinaten da zenbat denboako lana da? Zenbat, badaldak izo gutxuera zenbat denboa biliko zaten honekin? Bai, baserri berri proiektokin ari ginele eta ari gara guanikan proiektu horrekin, pues ja hasi ginen pentsatzen. Mino gero aurkeztu ginen deialdira, pues urte hasieran eta guain berriki errandigute, onartzen zigutela proiektua, eta guain irailan hasi gara. Ordun epeak itzeko hasiera batean da urrengo ekaina uztailan. Ordun denbora hortan egin behar ditugu gauza guziak bideratu. Eta, Isabel, ze ondo ikaslentzako olako proiektu Bai. bat eskuartian eukitzia, ez da? Bai, guretako eta fundaziorako arronti importantea da ofizioak ez galtzia. Eta egurrak ditun ofizioak bere inguruan auniz dira. Kasu hontan dolare bada. Bino baserri bat zarberritziak ere badu hor ofizio bat arriskuan dagona, eta hori mantentzia eta hori balorean jartzia guretako importantea da. Zeren, haunitzetan gertatzen zaigu, gure aintzinekuk egiten zutena alde batera utzi dugula eta ikusten dugu gero eta gehiago hainbertze dugula ikasi behar. Bai, dudik gabe. Ez alperri galdu, eta astu. Hoi da. Azkenien gainea egiten dian gauza guain da, ia lehenoko gauza asko pizka modernizauta, mekanizatuta, Bai. baino azkenian iten dana oinarria antzekoa da, ezta? Bai. Eta gero gertatzen dena da ere, jakin behar dela ofizio ongi egin, eta hori ongi baloratu. Zeren, gaztiak hor izaten aldute aukera ederra, joan den egunean entzuten un adimen artifizialak zenbat lanpostu kendu bihartion, eta batek erratzen zuen, bai, nio zurgineak eta igeltxeruk eta horiek segituko dute, eta horiek izanen dire urrengo aberatsak, orduan. Dudik gabe. Gaur egun ja hoxe da gertatzen, Claro. ez da? Lanez gainezka daude, mundu guztik bihar dituelako jendek, eta ez di aurkitzen, ez da? Ez da aurkitzen, eta Ona gutxinez, hau igual aurkitzen dira, baina onak, hori da, eta guk duguna da, pues hori, konpainonek badula, pues bueno, esperientzia handia, beraiek ere adibidez ibili dire Notre Dame zerberritzen, orduan hor bada ez zautza handia, ez? Eta nik uste dut importantea dela ofizio hori balorean jartzea eta gaztiak ere ikustia hor aukera ederri izaten aldela beraiendako. Eta pixkat da, Isabel, Pasaian albaola itxasontziak indindan antzeko zerbait? Bai, eske asuntoa da Horren nion itzanan bizitan da ikiarria da, eta gaina nola Xabierrekin, tresnak, bai. nola ibiltzen dian, nola egurra lan egin, Bai. hiltze zarra lehenokok nola itezian. Bai, eske dena lotua dago. Ja. Azkenean, Sasoi antzekoa da, ia, bai, ikastetxe hauek gainera bere momentuan ere egin zuten horrelako lan bat albaolan, Xabier Agote eta hoiekin, eta guk hortikan ikasi dugu nola egin gauzak, eta zer da egin duguna, bueno, pues, itxasontzi bat egin biharrin, baserri bat eta dolare bat, ez, eta bilek lotuak, zeren azkenean, Esaten du, mendiko zuaitzak dire, eta Nafarroko zuaitzak dire albaolako egurrak, ez? Eta, bueno, kasu honetan, sagardua eta sagarra, Nafarrotikan ere erantentzen haunitz, ez? Eta, ikiarria da historia hori Bai, ikusten bai. aztezea eta esatezu, nola, gaine, zuaitzoiek nola moldatze zituen, nola kimatu, Bai. gero azteko, gero ja adarrak okerrak iteko, eta Bai. egia esan zu baserri zar bat ikusten dezu barrutikan, eta ez mateu itxasontzi bat buelta mandadala. Bai, ez? bai, Teliatua batzutan bai. buelta matezu, Bai. puntxa jarri, eta venga, hori... Ematen diot buelta eta jazta, ez? bai. Hauekin- Bueno, bai, guain hori erdibitu, eta zuku bateako jau. Vale. Bilai, bai batentzako eta bai bestiantzako. Ederki. Hau listo dakau, eta nik ingotena dare bai porruak egosten jarri. Ingotena hemen hauxatea, ura jarriko dut hemen, eta ingotena da porrun berdiak endu, eta gero behitu hemen ze salda dakaun jende izan, harrein dezu horrekin ez. Geo hau, porruan berdiakin, eta beste tipuloa eta perexil puntxa batzuk bota, eta eundoko salda itia dakau, arrai sopa bat iteko, edo zein beste gauza iteko.
Ordu hemen ningo deuna da. Dena probestu behar da. Dena aprobetxatu behar da. Gara hartan gauza errazia nola aprobetxatzen zian gauza guztik, ez da? Bai. Nik baserritan ere leheneko ikusten zinon sagarrakin berarekin, ez? Nola kontzen zuten urtean zehar sagarrak ganbaran urte guzian. Eta gero baserri guztitan egiten zen sagardua, dena probesten zen. Bueno, eta hemen errezeta desente bideratu deu, porruak egosten dakau, gurina gorritzen, eta ingo deu, katxi jatetxea jungo gea, eta bertan ingo dugu betiko errezeta bat, beste ikutu batekin, txibilak, ikusiko zuen. Eharrak, guazen ikaste. Aupa Joseba, Joserra, Morgatik, katxi jatetxetik. Geur eitinatzu opari bet etorteko probetan gure platerak. Zeuk nahi dozunien aurrera geurera. Hau da negozio bat, familikoa, eta gu gara ba ez da jiru barnak, lau barnak horre bueltan, gura muma, gaitxe, ama, danak egon dira hemen diarrien urte guzti izan. Hemen gu gau zelekuen noen, hau izen zan lehen baserrez, kortak izen zirenak. Hori nepesetu dut, ze hori izain berandukoa. Hemen gure amuman da sasoien, onzan berriko taberni izaten dana betikoa, izaten zan posada moduen, ultramarinosa, danatariko azaltze zana. Gero haitiek eta hartu debien, hasi ziren horre txarri bodak eta egiten injabak hasi zen apuruete famak, zumudun hartzien, izen hartzien, eta astiro joan ziren handitzen jatetxen. Gure aitek, eukibar izena Daziano, eta hori impronunziable dalez, ipiniotzien ez izena katxi. Da horregaz lutu de jatetxien izena, katxi eurra eta katxi gora eta bera. Baina, vamos, beti kontu bat egaz. Hemen dagoena da, principalena da, materia prima, kalidade honeko general izan dizela. Gizena dire, bertoko gentinak, bertoko inguruko geuzet dire, eta temporadako produktuak. Nizela gitu, por ejemplo, oin hasi dira alkatxofak, lehenko alkatxofak egiten hasi gara, eta beti izaten da bertoko generoana. Hemen egiten dugun janarize da betiko geuzie, betiko amuman, aititxe amumanak, egin dabenak. Unikamente egiten duguna da, apurtxu bat, beste toketxu batzuk emon, oin bat, dauen eskatze estilora, ez? Hori da apurtxu bat, principalena gure jatetxeik emoten dauen okazioak. Jatetxetik aparte, oin dugu hotel txikitzu bet, bederatzi gela, danak desberdinek, eta nikoa koketua. Eta oin gabiz apurtxu bat jokatzen horregaz. Ongoaz zugaldera. Hor preparako guz, tximinoiek guz, txipiron krujiente ditzugun nuk, da kinpulliek karamelizeta dauna. Da bagoaz arantza, platotxu prepareta. Georkoan izango dire, txipinoiek kinpulek karamelizago egazin je. Lehenko egune da, kinpulek zuritu, da Juliana ere baita ipingo guz, fin, pergiduten limiteko astiro, olibako horizuagaz, astiro joan dizela. Honek kinpulat dire, morrakoak, honek kardozuz ferminek. Gitxi karten dugu, bekarten duguna da, ona. Kinpula gorrezi usaten da geuzu askotarako, bai kailuantzako, bizkainak eiteko, da usaten da kinpulek gorrezi nikoa. Da, gaur egun praktorako, bai. Txipinoi garbitu bideen lehenko, patxadas eta gero egin duguzena dire txipori ataten dutzeko barruko parti tentakuloa esaten dutzukunek, eta gero engo gune da lamina bengo txipinoie fin. Gero hori engo urunetet paseu, da astiro freidora eta freidora bizizetara botako gu, lutu dizen krujienti bera egin mole joan. Hone txipinoi garra dugu sondarrautik. Hau baino txikitsua guzeten duguz, ongoan hori beti datoz, edo handitsua txikitsua gortxegoten da variantia. Honetik problemina da, handizena da, garritxia. Horrek egiten dugu, denbora gizen eroaten duguna. Honet tximinioi beti ongara gu egin tinten. Betiko moduen, etorri dire gauzak diferente egin bidire, jenti bekantzeu egiten da gauzo batean. Borduen, lehen rabak egiten duzen, nien, dasak duze, egiten ez dugu tximinioi rabarit nu moduen. Dolan sortu zen da, tire, azeta zinan duzedako.
Txipinoi da betiko produktua. Betzeten honik txipinoi eta kainuak izan direla sekula horrentik onantza. Orduen, horren dire produktuak ez da benak epen modatik paseko. Izango dira, geuzet desberdinik egiten duguzela eurekaz, baina beti produktua izango da geuzela. Geur gizen saltzen dena da arrainetatik izango dire tximinoiek, zapituak, bezeguk eta rodabailuak. Denporiaz jentie beti geuze batera eskaltzen duten da. Aldatzen dutzeko formatua, baina produktua geuze bardinera. Produktu iguala. Da gero adornetako dukagu, pure bat injogune da, kinpuliegaz eta sagarraz, eta tinti txipinoiena. Tinti txipinoiena egiten dugu aparte, gero pasetten dugu, demitzen dugu preparatzen dugu biberoietan, eiteko presentazioa prateria. Hemen daukazu, Joseba. Morgan katxi nireñeko tximinoiek. Zeu nahi duzu nien etorri probetan. Nik eur erakutsi ingo dutzutez. Aurrera. Gero arte, da ondo ibili. Agur. Haupa Joserra eta gora indituken txibi horiek. Egia esan, betiko errezetak, betiko osagaiak, gauza gutxikin eharra gelditzen dira, ezta? Bazekiten. Bai. Bezarka da handi bat, jarraitola goxatzen, eta gora katxi proiektua, eta jarritu zuen logelak, eta danakin jarraitu goxatzen, jute jandan nahi. Bueno, gurian jarraitzeko, goxatzen jarraitu bera duen. Hemen dazka hori bai, porrua ja, egosteko prest, martxan daude, tapa jarri joet pixka eta azkarro azteko, eta hemen jau jai da, gurina useiba botatzen, eharra. Ingo jotena da, limoionen erdila bota, zukua botako etorrea, ontzen jarriko dugu errebolua, eta ingotena da, gio salda pixkanaka bota behar du. Ez da gehiagi bota behar salda, zehatikan, pixka botatzezu eta puntxuan jarrikoa, loditukoa. Beste pixka eta puntxuan. Eta gio, arraia sartuko dugu. Baina arraiak ere bere urak botako ditu. Eta orduan askotan, soberan botatzen baiozu gero bertan bera gelditza. Orduan jungo geha gutxi botako jo arraia, eta gero pixka gehiago berbau, beti hemen dakau pres botatzeko. Eta ingo deuna da, bitu, porru horrei, ateako jozu sustarra, txortena pixkat, lehendabiziko geruzak endu, erditi moztu eta tira fintxuak ingoituzu, bale? Tira fin-finak, gero irinetik pasa eta pregitzeko, bale? Hoi zure kontu, eta ni hemen hau segungo nahiz goxatzen. Bale, hau jarriko etontzen, eta helburua, dolare proiektuan da. Badakit proiektua, dolaria berreskuratzeana bere xarma dakala, baina horren atzetikan gauzak ere ongo dira, ez da? Bai, azkenean da, batez ere alde batetikan ondarea, guk dugun ondarea, gure baserritan dugun ondarea, hori berreskuratzea eta horreri begitzia, eta gero bertzaletikan lanbide heziketari begitzia mugaz gaineko ikuspegi batetik. Hau da, elkarlan bat eikia lanbide heziketaren inguruan, eta zuraren inguruan, eta ondarearen inguruan. Hori da. Vale, eta hor datoz, jaba esan desuna ikasleek, eta... Ikasleak, irakasleak, edukiak ere haidire garatzen, eta, bueno, pues, formakuntza baterako prestatu behar diren gauza guziak, prestatuko dituzte, eta prestatzen nahi dira, eta hori da planteatzen dena. Azkenean da, jakinduria bat ez galtzia, eta belaunaldi berriak ere hori jakikia egiten, eta... Hori adibidez, eguan izan dezu, zaudetela adibidez, histori guzti horiek hartzen, eskaneatzen, ateratzen, horrez dago ezer idatzita, adibidez ez dago leno arkitektoikan hori idaztezuna, eta hori hor dago nun baiten idatzita, edo... Nik daki dela ez, seguraski irakasleek guain eginen dutena, eta pieza guziak ikusi, eta hori, eramanen dute dokumento batzutara, jendeak ikusteko eta jakiteko benetan... Liburuzka bat atelako da, ego ze... Bai, edo bideo bat, erabiliko dugu hori, despiezi hori jakin behar dugu nolakoa den. Horrela bertze dolare batera aurkitzen balin bada, bertze baserri batean, pixkot jakiteko nola egin behar den, ez? Eta, adibidez, horko materialak, zurak eta bestia esatezuna, hor bertako egurrak eta segun zesatidan, batzuk frikzio gehiago, beste elastizia, hor... Egur desberdina biharko dia tolare bat iteko, ez da? Pues ni kegilarren ez dakit nolakoak diren, hori irakasleek pentsatzen dut ongi jakinen dutela, eta hori egin behar den lan hortan, erranen digute, eta gero hori argitaratuko da, eta hor edukiko da. Pentsatzen dut, ez dakit, zuk zoitza bat hartzen balin baduzu, pues, zati bat edo nundikan hartzen duzun edo
Bai, bihotzaldia da, nadarraldia, puntaldia, bakotxak izanen du, zuk erraten duzun bezala, bere ezaugarriak eta erabiliko da leku baterako edo funtzio baterako. Euskeraz begira, polita dena da, Baserri Berri proiektukin egin ginen hiztegi bat, zeren formakuntza, gainera hori ere erraten dugu, 3 hizkuntzak erabiltzen ditugu, frantsa, gaztelania eta euskera. Eta orduan, frantsesez, esaten dugu. Frantsesez, bai. Frantsesez, Bai. hiztegia arrunta beratxa da. Bino euskaraz, eta hor gero ibilidira esmatzen zenbait hitz ere, bino euskarak duna da gorputzakin lotzen dutela erreferentea. Egurreko piezak erreferentea dute gizakiaren gorputza. Besua edo ez dakit. Bai, oso kuriosoa da, oso polita. Bueno, hau itxura erratzen nahi da, Beitu nola loditzen da, baina guen ikusten da hemen koipe desente daola, ez da? Gurin asko daola, baina guain honi, botatzen bai jau, salda pixkat, iten dana da, ligatzen jun, loditzen juten da, eta ikusten duzue, kantitate egokila dakanean, bai koipe eta bai urana, egoten da bere puntxuan, da ligatu iten da. Gero gertatzen bazaizue, arraia iten nahi zatela, berriro koipia atea bezala itela, da ur pixka berdula, o salda pixka behar dula. Bale, hau, behitu, hain da, sustantzi jartzen, haure, egosten nahi da, hori pilan, pixka jetxingo jot indarra, eta bagoaz. Eta bueno, gero esan deuna, Peio Martikunean fundazioa, ez da? Bai. Hor bertan, gauzak gehiago ititu zuera pentsatzen dute, bai, ez da? Bai, Peiok egiten zuen bezala. Peio arron pertsona berezia zen, aiztina ipatu duten bezala, bera 45ean jaio zen, eta ja 14 urtekin jaioan zen Asparnera zurgintza ikastera. Eta zurgintza ikasten zuen bide nabarrean, frantsesa ere bai. Eta, bueltatu zen berara, bera 30etan jaioa zen, bino gero beran bizi izan du zen. Eta berara bueltatu zelikan, hasi zen, neizula, bertze gauzak ere ikusi. Eta joan zen, itsasontzi batean, bakailora, eta arrantzan ibili zen lau urtez. Orduan horrek ere bere eragina du, bere bizitzan, eta geroia bueltatu zelikan, espostu zen nagusekin, 73an uste dut, eta geroia, Behilisek handikan 4 edo 5 urtetara ja sortu zuten lehendabiziko bentapeio Ibardinen, mugan bertan. Badakizu gure zonaldean mugan badirela hainbertze benta. Lehendabizikoa Ibardineko lehendabiziko bentapeio ura izan duzen. Gaur egun badituzte bentak ja muga guztietan, eta langile aldetikan dire 500, 600 langile benta horietan daudenak, bentapeioko bentetan. Eta gero, berak ja bentapeioko bentak ja bazitun ja bideratuak eta ja eginak, eta berari beti gustatzen zaion zerbait ere ikia. Eta orduan hasi zen pirukin eta atekin. Piskot begiratzen ere berriz Frantzialdera, Hilario Arbelaizek lagundu zion ere haunitz, eta piskot ikusten aber ja aten mundua zer zen. Eta orduan hasi ziren konserbas Martikoki. Konserbas atekin. Eta handikan urte batzutara berriz izokiak. Eta patiak eta izokinak ere bai. Eta gainera badakizu bera da herri bat, nun bera eta izokia beti arronlotuak izan du direz, eta izokiakin ere hasi zen. Orduan, hor ere badituzte bertze langile, eta hori da berak sortuzuna. Gertatu zitzaiona da gero, ditu zen, eta minbiziakin hiltzen 2006an. Orduan, berak utzi digu lan egiteko manera bat, zen arron pertsona idekia, urbila, beti jendikin egoten zen. Moituare bai izan bihartu nera, ez da? Arront mugitu, eta gainera bertzaldetekan beti pres laguntzeko. Norbaitek balin bazun ideiaren bat edo lokesea, berak ere laguntzen zuen eta beti entzuteko pres. Eta horrela zen Peio Martikorena, eta hortikan hartuta guk zer da egin duguna. Erran dugu, fundazioak ere bihar du nolabait horrelako gauzak bultzatu eta saiatu gauzak egiten. Orduan, proiektu guztiari errandiogu mugako, zeren mugatarra gara, mugako ikuspegi horrekin, eta hor baitugu hainbertze lan hildo. Bat mugako parkea, bertzia mugako sariak, bertzia mugako eskola, Baserri Berri hor egin dugu, bertzia mugako paisaiak, ulertu paisaiak guk egiten ditugula, eta bertze bat mugako sukaldea. Bai? Bai. Eta horra hasi gara poliki, bino hasi gara, hartzen
rezetak etxetan oainikan egiten direnak, bai emakume batzukin edo gizonekin, eta oainikan edizioan den egunean usua nola egiten den etxalarren barna, pues hori ja jaso dugu. Zema lagun esan dezu ezabetela hor, ja. Lau lagun gaude lanean fundazioan. Lau lagun, bale. Lan asko iten dezu orduan lauen artean ez da? Bai, lan haunitz eta gero komplikatzen ditugu ere lagun haunitz inguruan, orduan batzukin eta bertzekin badakizu. Gehala itezun, orduan horrei heldu beharko jo bai, ez da? Oida, bai. Bueno, lagunak, hementxe aigea eta falta zaigu hau egostia, gero gurinetan pregitzeko, gero hauek irinetik pasata pregitu ingoitugu, bueno, gero erditik moztuko ditu, bestela luxiantzia gatuko zaizkigu, baina, bueno, holako makiltxo nahiko izango dira. Eta, gero, arraia sartuko dugu hemen, eta, guen ikuste zuen, loitzia falta zaiola, baino hau normalian, itezan oliarrakin, baino errebolioekin itea ere bai, eta gero horre gaina botatzen zukua eta bere gelatinatxuakin, gino lodituko zaigu eta puntxu-puntxuan jarriko zaigu. Eta bitarten ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, eta guantxe gaude bueltan. Jungo gea, alakrana jatetxera, Bermeon dao, eta segituan gaude bueltan. Apa, Joseba, zelan gabiltz, alez duke nahi. Alakrana jatetxeko sukaldaria gure proiektu berrize da, Bermion gauz. Aroztegi, 3 eta 5, bale? Zato zige barrure? Alakrana jatetxi dator Etxebastar enpresatik. Etxebastarren 6 atunero dakoz. Bigarrena da alakrana. Da alakranan izena dator gaur egungo zeon aitzitxe da. Da Plazido Etxebarria, dareri alakran deituten txoien. Gu azikeran ez eginen hemen peskan, de Bermion, da Alboti, da gitxik kanporan jungara. Dorain ja Seychellesen itzen du peskan. Da gero, alakrana, enoko amarra ultrarizuztu itzen du da hori, da alakrana de Etxebastar, gu hemen itzen duen produktu, atune. Da gu itzen dune da apostue errize gaitxik da alboku gaitxik. Lelau atadu marka hon bat, da orain injune da hosteleritzan sartu. Dagu maiatxetik gauz berton, Bermion. Zabaldo baino harina hau zortxillo bete ongara karti ditzen. Zekaro, Bermio ez da reza. Bermion danon txako gudulez okin gauzek, hamburguesa bat edo zer dan. Beitu, hemen geuretzako garrantzitsuena da, protagonista bakarra dala geure atune. Alakrana atune. Bueno, da Bermion, alakrana jatetxien txokotxu dakuz. Daku tabernalai, daku jantoki alai, da taberna alai barruen, daku tataki kornerra. Daku karta hori bet, dori da pikoteo modukue, gero, karta zurize lekudanetan daku, hori ardauena da, karta ona da ganera. Da gero, karta urdine, ja jantoki alaien daku, da hori ja plater elaboratu ekeitzen duz. Antxoa bebai dakuz, amorrotxa da, hola garrobe. Aragize bebai daku, menu vegano bat daku, arroze bebai daku, danataikue. Niri gustatu daztena da, sukaldaritza tradizionala eitxi, da apurbet nazta, karo, tataki baten edo tartar baten ez dota eitzen, adibidez, igual karriera batzuk eitzen dotaz, 6 ordu pasata, suave, haulan, enbidalez. Bueno, hantxe gure bazuien, altxute erakutsi zeitzen duen hemen, da gaur rengu bentreska bat txingarretan. Ongo da, gozo. Bueno, gaurko errezetea itxeko, amendaku protagoniste utxe, bentreskie. Ultrabizu iztute dauena. Gero, daku beraka txapurtxu bet, pikante txuemon bitxagu, kaien apurbet, horizo virgin extra, hori, beti, gatxapurtxu bet, da pipertxuek, lodozakuek. Lehenengo kopa usua itzen dune da, egalaburre desizoztu. Borduen, 30 gradure egitxi gora bera itzen du sartu uretan, holan dagoelez, plastiku gaz da danagaz. Da itzen dune da, 5 minutu sartu. Da holan ja deseskartza itzen da. Bigarren pausu itzen dune da marka. Da orduen, lelau, eskamak enduten duz markateko, da 3 aldetik itzen du. Bueno, Joseba, bani Bermiotarra nahielez, nira itxe arrantxali da dani, behizio zuen okin jot arraina etxien. Da bentreskie, ikusi dut, era pilo batera eitzen dala. Da, bueno, gu eitzen du, azkenien, era errez baten, karo, hemen zer da, produktu nagaz, dana da errez hau. Txingarretan, okitzen du,
Etxute esango zenba minutu, gure bazuien jakin, bakizuia ezen bizuien. Zuek etorri bertora, de kartilague markaten daniko buelti moten txagu, beste minutu bet, hor aprobetxa etxen du kartilago kanduteko, ostabe markaten du apurtxu bet, koloretsu hartuteko, da hortik ja due txingarretara. Galdera atxu betengo txut. Joseba, ia, zu bakizu zeitxigaran gu Bermeo Gortuna kapital? Ia, pentsa purtsu. Bueno, zer, pentsazu, emotxazu bueltatxuek? Ia, Bermeo Gortuna kapital gara, ze munduen dauzen atunero danatatik euneko 10 bermiotarra da. Aurre gaitxi gara Bermeo Gortuna kapital. Makina batzu garalako. Txingarretetik urteten dauen niko, etxen dune da errefrito batega zamatxu. Da, ganetu botaten txagu, batzutan bibidarre zamaitxuteko da holan amaitxu dide. Da, ja, atara, segaz, biper batzukaz. Joseba, bakizu non gauzen Bermion. Hau da, geure proposamena, alakrana jatetxien, etorri geureine, bakizu, etorri. Hau pales, artista hutzaiz, eta nola notatzeken gustatzen zeikela, gure atuna, alakranako atuna, eta Bermeoko gazta. Bezarka da handi bat eta jarraitu goxatzen, da goxatu arazten. Gu gurian jarraitzeko behitu, hemen nahi naiz, egozitako porruei, tuolaite jot, peixkito bat, eta, tak, xamurrenak ingelditzen naiz. Baitu, eta beste pixkatitzen baioz xamurra gokoakin. Eta hauek ingoitutena da gurinetan pregitu, salda igual tanto botako jotor karameli esatzeko, eta gero ingo deuna da bestalde, hemen txe, zumoz dituzun porroak inetik pasata pregitu, eta hemen errebolioa sartu berdet. Eta zuk ingozuna da, perexila hemen dikan hartuko dituzu hola ostotxo batzuk, bertan laga, eta birrinduko dituzu gatza potoluakin, eta gero olio tantak botatzen jungo zer jabin pastatxo bat itezunean, eta ingozuna da saltxatxo bat gero plateran gainetik botatzeko. Nio, puskatzen dut lehen dabiziko nabalakin edo zuzenean? Zuzenean, hau zola emanola fuerte, frikzio fuerte egin, eta horringo da pastatxo bat, eta gero horri ja olio botatzen pixka ligatuko dugu. Ados. Ederki. Bueno, eta esan dakua, hemen inberdetena da. Arraia sartu, eta bagoaz. Beitu, guen ikusi zuze gertatu dan, ez da? Murriztu da salda, eta olio desente bezala emateu da hola. Baino, hau, guain, arraia botako onzukuakin, akaso, ondo geldituko alo, dituta bere puntuan, eta pixka berbau, olioa ikusten maga dikan, botako jo salda pixka gehiago. Vale? Bueno, esan dezu hor proiektu behar batekin txabatela, baserria berezkurratu zen dutela, ez da? Bai, baserri berri proiektua. Baserri berri proiektua. Nola dijo, hori benetan polita izango zan, ez da? Hori erron polita izaten ari da. Guandikan falta zaio ordun. Bai, bino, bueno, ja baserrian egin bihartzena eta ikasleek ikasi bihartzutena ja hori egina dago. Egin gaude ebaluazioan eta pixkot guk gure gogoetak ere egiten. Baserri berri proiektuak lagundu digu batez ere elkarrekin lan egitera, eta berriz daude konpainon, dago ere Bidaso ikastetxea, EASO, eta Doniban Iruñekoak, eta gero dago Euskaditikan ere hezkuntza departamentua, Nafarrotikan ere hezkuntza departamentua, eta gero Nafarroko lan sare, hemengo Oarsoaldea garapen agentzia, eta mision lokal Pei Bask iparraldetikan. Orduan, azkenean bilatzen zena zen formakuntza bat ematia, ofizioa en karpinteria de armar, hau da estrukturan, bino aldi berean ikasleak bihartzuten langabezian egon, eta egin duguna da ere ikasle horiei lagundu bere lanabilatzen eta bere, bueno, egoera soziala eta laborala pixkot ere laguntzen kudeatzen, ez? Eta, bueno, hortikan ate direnak, ja bedetzi ate dira, ja lanean daude gehienak, eta, bueno, guretako hori da izugarrizko arrakasta. Orduan, nolabait begitzen, bai, zitxura, ona. Ez, ona proiektua, nintzen zen ahora, bai, horire bai, Eta, orduan, zer da egin dena? Alde batetikan, gainera pasatzen zuten aste guztia dantzarinean, irakasleek egin dutena da denon artean osatu edukiak, eta batez ere konpainonen nolabait gidaritzakin, eta hortikan ematen zen, alde batetikan,
eduki teorikoa, gero praktikoa, egin dugu tailer bat ere antolatu zen tailer bat dantzarinean, eta gero baserria. Zen baserri xume bat, ustu ginen, eta gero beraiek behin ikasita egin dute baserri horren teilatu eta estruktura guztia. Eta orduan, guainzuk ikusten alduzuna, da baserri hori, utxa, bino estruktura hori dena egurrezkoa eta ikasle horiek egindako lan guztia. Arte batzuk ere egin dituzte, eta bueno, egilarran arront proiektu interesgarria da. Interesgarria eta ze hona, olako gauzak itia, berreskuratzeko gure gauzak. Eta esan dezun bezala, zenbat jende da honor atzetikan laguntzen, diru jartzen, zenbat elkarte behar dian da udalak eta historian, zatikan, olako gauzak azkenean garesti dia, ez da? Garestiak, bai, proiektu ez da merke azkenean guztira 1.700.000 euro gutxi gora bera. Eta Interreg programatikan emanen digute, ongi egiten bali maitugu gauzak, 175. Eta horiek dire Europatikan heldu diren funtsak, FEDER funtsak. Eta egilarran, guretako ere, importanti izan du da ere ikasleak hor pasatzen zutela hastia, eta elkarrekin egoten ziren, elkarrekin bazkaldu, elkarrekin, prestatu ginen horrelako leku bat, nik uste dut nahiko ongi, beraien kuarto kinta dena, eta bazkaltzen zuten elkarrekin, eta mugikortasun aldetikan ere arazoak ez jartzeko, zen dantzarinera joateko ere, batzutan ez da erresa, arat nio alietzia, bina, bueno. Eta horrela egin dugu, eta... Pastatxo egin dezu, gatza bota dezu potolua. Horrekin niko, oso. Neiko, pixkat ingo dugu, gatza potolua bota dezu. Ez. Nik ebeitu porrua pixkat inde, eta gehiago dugu, jateko danok pixka gehiago. Gatzak inde bai oletezu, eta tantotxo batzu bota, eta hoi ligatu, txaka. Tantotxo batzu bota, eta ora, irubi erredo bota, eta hoi gatuko bere puntuan. Bueno, eta badakizu hemen gaur 8, EITB maratoia dela. Abira. Eta aurtengo leloa bizi bedi, bizi poxa. Eta da, sartzaroan eukitzeko, osasuntxo eukitzeko, eta hoi dena ikertzeko, badakizu esosak bihar diala, eta hemen azpinatakoa, zuen ekarpenak iteko, bizun bidez, edo egun hortan bertan ekasoin, eta badakizue hau denontzako gala, nik, iriste ganantzako behintzat, denok iristen gehan sartzaroa, eta sartzaro duina eukitzen deun, ez da? Hori da. Garronte buru ona. Biarrezkoa. Dena dakau inda, Beitu, porruak egosita, gurinetan pregitu eta salda tanto batekin ebai, murriztu dira. Bale? Beitu honei, ikusiet salda pixka bertula eta botaio tanto bat, beitu ze eharra geratu zaigun. Eta hoa ningoet, zuak itxali eta plateraratu ingo dugu. Ados? Beitu, hemen botako jotena da. Gatza pixka eta hauei, bale? Gatza pixkate bai hemen, porrutxo hauei. Eta honei meneito, esatean da, meneito. Horri nola zoaz? Beitu, bai, oso, beste tantatxo bota. Oli joana. Eta hau, gero beste platera prestatzeko porru pixak egin ingo dugu. Oli jo hemen deka prest. Eta banijoa plater baten bila. Nik usten dut, plater luxiontan jarriko deula. Horrela, xe. Ingo detena da. A ber, lehen da biziko eta behin. Hemen dikan, 3 porrutxo bateak oitut horrela. Hau daude, eharrak ez, urrena, goxo-goxuak, hemen txe, porrutxoa horrela, bale. Bestalde, hartu berdete palatxo bat, eta hauetako bat. Eta ingo jotena da, menirrerara indako. Beitu, jarriko pusketa bat, azal ilunakin, eta beste pusketa bat, azal txurillakin. Zatikan, bilak testura desberdinak, bate zaporetxo badaka eta bestia. Bagoitzitikan bat jarriko dugu. Eta nola ez, menier saltxa bota bihar dugu gainetikan. Hartuko eta mendikan horrela, eta gainetikan bota. Bale, nahiko. Porrutxuak, venga, horrela xe. Eta bukatzeko, hartuko dugu mendikan perexil oliba prestatu esuna. A ver. Eta arginan bate perexil pixka bota berdio beti erreta guztiei, Bai, eta hemen hau, hola xe. Tantotxe batzu bota, eta besti gabe, hementxe dakau. Lagunak, eta hementxe, gaurko platera indeu. Errebollua, menierrerara, porruta guzti, eta
Isabel, eskerrik asko tortzeagatik, eskerrik asko itezuen lan guztiagatikan, eta jarraitu horrela, oitana. Eskerrik asko zuei, aukere mateagatik. Hori bada, zu etortzia, eta holako jendia dotia, holako gauzak hemen gelditzeko. Agur lagunak.